Lurra goldatzen bada elkartasun sarez, mingain kontzientez eta kultur ondarez. Haziak mimoz erein eskuburu jabez, bizinaia ongarri hizkuntza lanabez. Sei arkuko babes, sendo bost zutabez, argai baian trabez, arriz eta arez, lur berri eta arantzko zubidagarez. Lur berri eta arantzko zubidagarez. Naiz aurka izan hainbat lege omniboro, eta politikari euskera fobo. 11 egunetan poza da metodo, norbere arrazoi zenbat epilogo. Min irrika gogo, elkartzeko foro, errepide soro pentsa une oro, korrika da biltzala 11 zoro, korrika da biltzala 11 zoro. Bihar goizez kaskante eta tuterara, unkituta iritsi daitezke ara. Pausoz pauso aldatuz mapen ingera da, herri bat mugitzeko behar beste gara. Prest bagaude jada, egadaz egada, amestu erara dena bete bada, berriz itzul gaitezke hasierara, berriz itzul gaitezke hasierara. Amen. Amen.